Goizeko 8:10 hortxe dago notizia Euskaldunon egunkariaren kontrako operazioa. Kapitan, azaldu dira etxera, karian erregistroin behar zutela, eta eraman dituzte ordenagailu guztiak, gure lan. Beste lankide hoi barrura sartu dituztela. Komunikatuta deklaratu beharko dutelako. Estatu sistema demokratiko baten egunkari bat iztea guztiz salbuespenezko neurria delako. Este diario es un instrumento de la acción terrorista. Aleginak eta bi egingo ditugu egunkaria bihar kalean egon dadin. Bihar manifestazioa antolatu du Kontseiluak Donostian. Asteko eguneroko erredaziora goa. Konpromiso bat hartu genuen egunero kalean egoteko. Berriako zuzendaria Martxelo Otamendi izango da. Nolako izango da berria? Referentziala, argia, berritzailea, itxuratzere berritua, zail berriekin, kolaboratzaile berrekin, eta bildu barko ditu bere barruan euskaraz irakurtzeko prest daudenen artean alik eta irakurre gehien. Protesta greba eguneko lehenengoa, hau izan daiteke aukera bat, eta kukai gora botatzen dugu, eta beste aukera da kukai eramatea argazki nagusira. Bioiek iguala dira, ega titularra da. Men azkenen besoa gorputzaren... Berez, honek serie handigoa dauke, baina. Orduan izan daiteke argazki nagusia bat hau, eta bestea kulturako gaia. Originala ikusi denik eta hau berez niretzako mundiala da. Gaur iparraldetik iritsi zaigun albistea gehiago da balorazioa, langabezia, zenbat enpresa itxi dien, zenbat iriki dien. Gero, Euskal Herria saia irekitzen du, Gatzagatxeberria finantza ogasun sailburuak esan du hezkuntzan baino kulturan murrizketa handiagoak izango diala. Eta guandaina Urkullui aldetzen badugu hartzesaten dondeak. Bale. Ikusatekena dekordun, jaurlaritzarentzat hizkuntz politika eta kultura ez dira marra gorrietan sartzen. Gure horta baino, marra gorri inkorporatu, marra gorri konzeptu asko erabiltzen nahi da. Asko erabiltzen nahi, eta guk ere erabiltzak egun titular baten esateko hizkuntz politika eta kultura ez daudela marra gorri. Esatea euskera ez dela lehentasunezkoa izango, niretzako horren indar gehiago dauka marra gorri zer kontzeptua. Ni niretzate. Bai. Nik zatet hori intentzio edo horrekin, zene, marra gorriak zarrita daude, marraztuta daude, kontzeptu hortik dira hiru alor, direnak Europa osoan erabiltzen ari da. Dugu ez du gure, katalanak zer duten. Berria euskaltegian klasean erabiltzen dugu eta noizean behin asteburutan tartetxo bat hartzen detenean artikulu batzuk irakurtzeko. Gramatikari begira ere, gramatikari lantzen dugu, bertan agertzen diren egitura ezberdinak landuz eta hiztegia denetarik. Desentek esaten dite, irakurri nuen lehengo lanun batekoa eta gustau zitzaidan da, beste batek esaten dit, bai, segi hola, beti irakurtzen diet irea eta eskarrik asko, ez da. Lehen Euskaldunen egunkariako agenda orain berriakoa eta nerea, logikoki parean joan behar luketena dira, baina ez dira beti joaten. Batzutan izaten da, berrian azaltzen naizela eta nik igual ahaztuan eukala nere agendan apuntatzea edo, eta batzutan urrengoan azaltzen naiz ez naizen tokian, azkenean ez da jakiten Laudiora jun, Legutiora edo Durangon geratu. Berria da Euskal hiztunen komunitateak geure buruari opa izan diogun eguneroko bat.
Atletikek irabazteko berria irakurri behar da. Bale, ba, listo, bukatuta. Ze, bai, berria begia bindezak nesken futbolaren alde, ez? Ez ustean, ze? Venga, neska, partidura guazen. Kaixo, Idurra. Kaixo, Xabi, zer mauz? Ondo, hementxe. Hasi altzea gaurkoarekin edo nola zabiltz? Ez, oraindik ez. Gairik ere ez daukat. Daukat, hola, fetixe berezi bat nik uste garraio publikoarekin. Gauza asko oso interesgarriak topatzen ditut gainera, hortxe. Vampiro lana da, ez? Lagunekin zaude eta derrepente dena iruditzen zaizu zutaberako modukoa eta... Bai, izaten dela nire interesa edo nahia. Nik zentzu komuna deitzen diodan horren oinarrian edo dagoena ikustea. Abia puntu bat idazten hasteko niretzat beti izaten da errealitatetik oso aparte zibiltzea, ez? Naiz eta gero askotan joaten zaidan burua, baina bueno, gaurkoa idatzi beharko dugu, ez? Bai, hori da. Bueno, pues muxo handi bat. Bai, muxo bat. Eio. Kazetaria dago denboraren kontra, errealitatearen kontra eta bere buruaren kontra. Nik uste dela matxete batekin oian baten erdira sartzea bezala. Ramegante hitza berez da istripu bati, istripu bat gehitu eta istripu horri beste istripu bat gehituta ateratzen den emaitza nahiko kaotikoa. Segizioa izan zen, lehenengo joan zen jendea, gero joan zen argindarra, gero joan zen atea ixten zuena, eta azkenean lortu nun lankide baten ordenadorean sartu eta testu bat bidaltzea. Elegante hasi zuen atzo Julio Sotok lehesakako pilotalekuan atzo jokatu zen Nafarroako bertsolari txapelketako finala. Zierrean Andoainen zegonak jaso zuen testua eta pegatu zuen beste testu baten gainean, maketa baten gainean, Ramon Saiz Arbitoria hitzarekin hasten zena. Orduan ze pasa zen, Ramon eta elegante hitzak nasi zirela eta atera zela ramegante hitza. Andres Urrutiak eta Euskaltzaindiak onartzen dutenean, espero dut mentzio txiki hori edukitzea hiztegian. Gutxitan sortzen dira hitzak ramegante sortu zen bezala, ez? Erabat hutsetik. Nahita ere ez dut uste asmatuko lukenik inork halako hitz joko, ez dakit, jostalari ja, ez? Batzutan halabeharrak edo kasualidadeak hartaratuta iristen dira holakoak, ez? Neri grazia handia egin zian. Hizkuntzan dagoen sustrai hoietatik ateratzen dira gauza gehienak eta adibide bat jarriko dizut oraintxe, puri-purian dagoen kontzeptu batena, ezta? Kopago. Eta hor bi kontu aintzat hartu behar dituzu, erabaki bat hartu baino lehenago. Bat, euskararen sisteman zer dagoen baliozkoa kontzeptu hori argi emateko eta bestetik, hizkuntza ez da septikoa, hizkuntza ideologiaz kargatua dago. Eta askotan, inork ematen dizun hitza hartu baino lehenago, pasa behar diozu galba ideologikoa ere, ez? Azken batean, hizkuntza bestea beste jostatzeko tramankulu izugarria da. Mundua gaur ikusten ari garen ikusita, mundua desain gehiago egiten da hitzekin egin baino. Nik esan honik hitzak eta adarretatik heltzen ditukela. Eta ni adarretatik ibiltzenak. Behar badazik sekula zantan entzun, baina testu inguru jakin bat ematen baldin badiok eta ondo bilatzen baldin badio txoko bat hitz horri, lehun pasatuko dek irakurlearen begietatik eta hartuko dik gozo konturatu egin gabe, inoiz irakurri gabeko hitz bazuela.
Hoi ire uste apalean izango dek. Bai. Por supuesto. Apalean jarrita zeukat. Bai. Leheno, zehapotoen ereitza genitxon gerrin jartzezalako, eta bar. Geo, alabak esan zeken, aizu, hoi ez, oain ez, oain sega fotoa da. Ze argazik ateatzea. Eta nik zen bai, kaskarra zuria, neria megapotoa da. Zeia potentzia hondi jauakin, eta hortik gora eta, claro, geotera fotoa eta auskalo. Iria xar foto badek, ze auskalo noiz erositako badeken. Exactamente. Arrazoia emango baina ez edukitzeko. Baionatik ari gira lanean eta tresna nazional batean ari gira iparraldearen hautsa leku bat ematen. Eta batzutan hegoaldeko entzat ere esenitzen dugu haientzat dela pixka bat lehio bat bezala eta ez jakintasun hori gu beti hor dugu egun guziz borkatu behar bai gure realitatea espikatzen, baina ez haiek nahi dutena ikusi baizik eta zer den. Ze anitzetan iparraldea, ze polita, indianoak hor eta folklorismo hori horren bila edo. Iparraldea ez denez mujalde ezagutua eta euskara ez denez ezagutua, berriak behar luke ekarri eta ekartzen du sekulakoa. Ze azkenean da tresna bat egiten gaituena edo frogatzen duena bai besteai bagirela eta guri ere gurea egunerokoan gure iparralde hori eraikitzeko tresna bat dela argira niretzat berria. Nio joan naiz behin tipo bat gintzela bulegora, egualdeko akzentuarekin, ez da inungoa zen, eangoa zen. Eta hori galdetu zuen Barcelona, Madrid futbol matxan unik ustenako zen ostatu baten Baionan. Eta biztananik ez nekien, eta ez nion erantzun, ez nekien. Bai hori, pixkat turismo bulego bezala ikusten dute berria eta hor bai badakite eskoraz, beraz galde ginen dugu. Eta nun jan daiteke, eta nun edan trago bat, ostatu bat badakizu, pixkat. Ez duzu berria, normalien. Nik etxerat ukaiten dut postak, egon guziz ukaiten dut, baina usu, gertatzen dago egun bat edo beranta heltzea. Ze kiosku ez dako zu jarri zen bertan? Ez, kioskoa dut 10 minutan, egi handixago batetan. Hitzak ikasi dituzuzuk, irakurtzean. Claro, normalien ez da egunero erabiltzen zuen hizkuntzi. Orduan betzat horre dos berba batzuk, ez zenak egunerokotasunin erabiltzen horrek, bai. Nik astapenean, orain antzia dut, baina baziren hitz batzu, heldu zirenak usu artikuluetan, enintuenak ezautzen, eta orain... Normali kontestu gazat atrapaten zuzen. Bai, hori da, sentsu orokoak ulertzen nuen. Baina orain, hitz batzu, aditz batzu edo enintuenak utxa konprenitzen, eta orain bai. Egia da lehen gutxi irakurtzen nuen euskaraz, eta horrekin hasi naiz gero eta gehiago irakurtzen euskaraz. Hori esker. Zaldi eroaren tira irakurtzen duzue? Erugarren horreko tirien. Zein da hori? Komikize, bai, dauena erugarren hemen. Hau. Bai. Abarrezago da, Nik gutxi, batzutan, baina ez. Bai, errezago da ulertzeko. Bai, errezago da, esko bai. Baina ez du beti irakurtzen. Ni bai. Bai. Nik ez dena hortik, bai. Kultura eta hau, eta gero ja besti. Bueno, humorea jarrera bat da. Dena denik txiste gutxi egite ditut eta gero eta gutxiago. Nire azken zintak nire kalterako nahiko ozpinak dira. Ni beti izan naiz, ez dakit nola esan, sistematik kanpo dagoen pertsona bat, baina orain ikusten dut gero eta kanpoago nagola. Kazetaritza egiteko nik uste dut jarrera hori dela. Pizka sistematik aparte egotea.
Bestela, ikusten duzu, ze gertatzen den, ezta? Informazioa baino propaganda da idazten edo barreiatzen dena. Bai, aktualitatea da niretzat etxai nagusia. Ze oso karikaturista txarra naiz, eta aktualitatea hitz egiteko ez dut olako pertsonai bat izaten aldena aktualitatea. Ibarretxe poterera heldu zenean oso pertsonai bat zen ja. Bere planarekin, Ibarretxeren plana, Patxi Lopezekin gertatu zen gauza bera. Oso markatua zegoen, ez da. Baina Urkullu iritsi da pixka bat, oposizio batzuk gainituko balitu bezala, ez orduan. Ez dakigu nola ze politika eramango duen edo zer nabarmen du Urkullurekin. Eta hasiera-hasieratik esaten nuen nola marraztuko dut Urkullu. Egia esan, Euskal Herriko marrazkilariei laguntza eskatu nien, eta beraiek ere ez zuten oso ongi egin. Irakurtzen, furgoneta. Listo! Vale, ondo da!